Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 22 osteguna bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Alex Aginagalde izango dugu eta honek euskararen egoera filmetan nola dagoen kontatuko digu. Eta beste alde batetik gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangado etorriko da platora eta Gamazadaren eta Foru monumentuen historia kontatuko digu. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1530ean, Clemente Zazpigarrena aita santuak, Carlos Lehenengoa, Espainiako erregea, erromatar Germaniar Imperio Sakratuaren enperadore koroatu zuen. Urte batzuk geroago, 1819an Adams Onis ituna sinatzean, Espainiak $5 milioi Florida saldu zien Amerikako estatu batuei. Egun berean, baina 1956an, Sinfonia Pirineika jozen lehen aldiz, Jesus Guridi musikagilearen lana. Eta bukatzeko, 1977an, Espainiako Alderdi Komunistak asoziazio politiko bezala erregistratzerako orduan ezetza jaso zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Acción contra la trata elkarteak 2024ko berdina saria eskuratu du. Nafarroko gobernuak baimena eman du Agoizko industrialdeko nabe bat eraikitzeko obra kontratatzeko, zura eta bertzelako material jasangarriak industrializatzeko. Nafarroko gobernuak aurrera egin du ikur frankisten errolda eguneratzen eta gorpuak hobitik ateratzeko plana egiten. Nafarroak bat egin du 2024ko Ama-hizkuntzaren nazioarteko egunarekin. Nafarroko artxiboak adimen artifizialean oinarritutako gida virtual berriak ditu bizitei erantzuteko. Nafarroak 2023ko kirol sariak banatu ditu, berdintasuna eta inklusioa ardatz hartuta. Iruñeko harresi esparrua eta ziudadelak mantentzeko eta konserbatzeko kontrato 10 urte bete ditu etenik gabe funtzionatzen. Euskararen erabilera eta ezagutza sustatzeko martxoko korrikaren kilometro bat erosi du Iruñeko udalak. Martxoaren 2 eta 3 Donezteben eginen da Baztan Bidasoko merkatarien estok feria. Elizondoko bestak antolatzeko lehen bilera irekia eginen dute Hortziralean herriko etxean. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostegunean alde batetik Bazen behin izeneko ipuin kontaketa egongo da Arrosadiako udal liburutegian. Bazen behin ipuin kontaketa egingo du Maitane Perezek ordu betez. Istorio berri eta ziraragarriak kontatuko dizkie txikiei, mota eta toki guztietakoak. 4 eta 8 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago jarduera. Bestetik, korrika kulturalaren Siberua kantuz loraturik ikuskizuna egongo da Gaiarren. Siberua kantuz loraturik loraldiaren produkzio berria da. Zuberoako kantu tradizionala ikuspegi garaikidez blaiturik eszenaratuko duen sentikaria. Basa aireak, kantuak, irudiak uztartzen dituen ikuskaria da.
Arratsaldeko 7etan Gaiarre antzokian, sarrerak 7 eurotan. Jarraian, eta gauetik euria, liburuaren aurkezpena egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Sanduzelaiko liburutegi publikoan, euskarazko irakurle txokoan, Fertxu Izquierdok eta gauetik euria bere azken eleberria aurkeztuko du eta ondoren eztabaidatuko dute. Arratsaldeko 7etan izango da eta publiko osoari zabalik egongo da jarduera. Bukatzeko, bertso jaialdia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñean. Bertsoaroaren programazioan bertso jaialdia eginen dute ostegunean. Arratsaldeko 7etan abiatuko da saioa, Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak 5 euroan salgai Naeren webgunean. Andoni Egaña, Ane Zuazu-Bizkar, Joanes Ilarregi, Jone Uria, Saatz Karasatorre eta Xabat Ilarregi izanen dira bertsolariak. Eta gai jartzailea Ainhoa Larretxea arituko da. Ostiralean, Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen gaizkiaren utxaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek idatzi du hitzaurrea. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikoetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Larunbatean alde batetik biltokiko txotx eguna egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Biltokik txotx eguna ospatuko du otsailaren 24ean. Astigarragako Izeaga sagardotegira joango dira. 12etan aterako da autobusa eta gaueko 11etan itzuli. Bazkaria eta autobusaren prezioa 60 euro ingurukoa izanen da. Izena emateko idatzi hurrengo WhatsAppean. 6 bederatzi 612-124. Bestetik, Bali Berdea egurrezko akuariuma tailerra egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean. Bali Berdea sormen lantegiak antolatu dituzte kaligramak eta art 5 aurrentzat. Hainbat proposamen landuko dituzte margoekin, koloreekin eta formekin jolasteko. Egurrezko akuariuma sortuko dute. Arratsaldeko 5:30 abiatuko da saioa, Sanduzelaiko Zibiboxean. 6 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago eta 10 leku daude tailerrean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroan bizigor jaso zituen abaloen aholkulari ohi bat atxilotu dute iruzurragatik. PSN-ren uharteko zinegotzi ohiak aurrekariak ditu 2 erasoengatik, eta horietako batean Aznarrek indultua eman zion. 2020tik 2023 bitartean 5 jabetzaren erosketa ikertzen ari dira. Argazki nagusian, lehenengo lerroan, Luna Martikorena, Ana Ibarra, Felix Taberna, Maria Txibite, Joseba Santamaria, Patrizia Abad eta Amaia Zufia. Bigarren lerroan, Banina Vázquez, Marga Gutierrez, Begoña Pérez, Pilar Mayo, Paula García, Luis Corral eta Nerea Fillat. Titularrean, berdintasunaren arloko erronka berriak Nafarroan. Politika feministen egunko erronkak gaiari egindako ekarpenak Diario de Noticias egunkariaren hiriforoan daude. Goiko berrian, Lorafnaren erreforma espres bat trafikoa berreskuratzeko. Foru gobernua berme legalen bila dabil eta Sánchezek esan du egingo dela. Beheko berrietan, alde batetik, Jorge Errando Osasunako defentsaren hitzetan, harrotasuna da niretzat Unai eta Dabizekin jolastea, nire idoloak ziren. Beste alde batetik, Peio Reparaz abeslariaren hitzetan, gauza txikienak unibertsalenak bilakatu nahi ditut. Diario de Navarraren titular nagusian, jaiotzen bairakada ez da gelditu Nafarroan. 200 eta 40 gutxiago izan dira azken urtean. 2023ko 4.500 eta 19 haurtxoek 5,4ko jaitsiera suposatzen dute. Argazki nagusian, dozenaka traktore iritsi ziren atzo Madrilgo Puerta de Alcalara, 10. protesta egunean. Titularrean, traktoreek Madril kolapsatzen dute.
Milaka nekazarik protesta egin dute hiriburuko erdigunean. Beheko berrian, Abaloseko aholkulari uharteko zinegotzi ohia atxilotu dute, maskarekin iruzur egiteagatik. Koldo Garziari leporatzen diote ministro ohiaren eskuineko eskuan legez kanpoko komisioak kobratu izana pandemian zehar. Eskuineko berrietan, alde batetik, kukutxeztulak gora egin du Nafarroan, 23 kaso izan baitira hilabete eta erdian. Bestetik, Ahoizko zur enpresa berriaren obrak udaberrian hasiko dira. Azkenik, automozioak oztopatu egiten du Nafarroako esportazioak, 5% jaitsi baitira. Goiko berrietan, alde batetik, dendariek eta auzokideek Saraseteri buruzko iritzia eman dute. Bestetik, Erriberriko Kilkerren lantegia ixten du. Bukatzeko, Osasuna Magna errege kopatik kanpo geratu da. Gara egunkariaren titular nagusian, Erkorekak Tolosako kargari buruzko bertsio ofiziala urratu du. Sailburuak zalantzan jarri du ertzaintzak suar zauritu izana. Inauterietako gau horretako hainbat istilurekin nebulosa bat osatzen saiatuz. Argazki nagusian, atzo hainbat langile Donostiako metroko obren tunelean. Titularrean, erakundeen triunfalismoa, herritarren eszeptizismoa. Eskuineko berrietan, alde batetik Iñaki Iriondoren analisia dugu. Haustura ez ideologikoa, 2020ko eta Madrilgo zauriengatik. Galiziako autonomikoetan izandako emaitza txarrek eta dozenaka lagunen ahaleginek ez dute balio izan ezker konfederala EAen batzeko. Bestetik, Gazako hondamendi humanitarioari kalkulu diplomatikoa gailendu zaio. Bukatzeko Amparo Sánchez Amparanoiako bokalista denaren hitzetan, oso arazo handia dugu indarkeria berarekin. Artefaktua atalean, aldaketak daude Zabaltzaren eta Buesaren herrian. 2000ko otsailaren 22an, etak Fernando Buesa hil zuen, eta duela 3 urteko otsailaren 22an, Guardia Zibil bat entzun genuen azaltzen eskua joan zitzaiela Mikel Zabaltzarekin. Berriaren titular nagusian, Euskararen dekretua motz ikusi du UEMak lege babesean eta aurrera pausoetan. Udalerri Euskaldunen mankomunitatearen ustez, Jaurlaritzak gaur onartzekoa duen dekretuak neurri onak ere baditu, baina behin betiko biderik ez du irekitzen. Euskaraz jakitea ezinbesteko baldintzatzat jo du Euskal Administrazioan lan egiteko, salbuespenik gabe. Argazki nagusian, Julian Assangeren aldeko elkarretaratzea atzo Londresko Justizia Auzitegiaren aurrean. Titularrean, Assangeren estradizio auzia, azken hitzaren zain. Londreseko epaileek egun batzuk hartu dituzte kazetaria estraditatu edo ez erabakitzeko. 175 urteko espetxe zigorra jaso dezake Amerikako Estatu Batuetan espioitzagatik. Beheko berrietan, alde batetik, euskarazko haurreskolen eskaintza zabaltzeko eskatu du Euskalgintzak Iruñeko udalari. Bestetik, pauso bat aitzinera. Euskara planak ondu dituzte Baionan, Urruñan eta Uztaritzen, herriko etxeetatik. Jarraian, negu hurbilak ikuskizuna. Bukatzeko, laborarientzako gutxieneko soldata jasoko duen lege bat agindu du atalek. Elikadura burujabetza eta pestizida gehiago erabiltzeko neurriak bilduko lituzke lege proiektuak. Uda atzin osatzea antzeman du Frantziako lehen ministroak. Goiko berrian, elur zuloak zahar berritzen. Euskal Herrian 300 bat badira. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, auzo guztietan euskarazko haur eskola egotea eskatu du Iruñeko Euskalgintzak. Lehen urrats bezala Mendillorrin, Arrosadian eta Donibanen eredu euskalduna ezartzea eskatu diote Iruñeko udalari. Datorren ikasturterako ez dute eskaintzan aldaketarik espero, baina legegiltzaldia amaiera baino lehen aurrera pausoak iragarri ditu gobernu taldeak. Eskuineko berrietan alde batetik Iurre Ugarte eta Julen Ribasen hitzetan, zientzia fikzioa oso baliagarria da egungo gizartearen inguruan hausnartzeko.
Bestetik, Oier Santamariaren hitzetan, Nafarroako LGTB kolektiboa aitzindaria izan zen estatu mailan. LGTB kolektiboak frankismoaren azken hamarkadetan eta trantsizio garaian Nafarroan jasan zuen errepresioaren inguruko ikerketa egin du Santamariak. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Alex Aginagalderekin gaude. Eta hau Euskararen egoera filmetan nola dagoen azalduko digu. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo, zuek ondo? Bai, oso ongi. Bueno, zinema euskarazek 2023an Euskal Herriko zinema komertzialetan euskarak izan duen presentzia neurtu du, ezta? Hori da, pantaiak euskarazen barruko zinemak euskaraz ekimenak, neurketa hori egiten du urtero, eta aurten ere aztertu du Hego Euskal Herriko zinema komertzialetan zenbat estreinaldi egon diren, eta horietatik zenbat izan diren euskaraz edo euskara bikoiztuta. Eta zein izan da emaitza? Bueno, espero genuena, ez? 574 filme estreinatu dira, eta horietatik 14 soilik izan dira euskaraz, 4 euskal ekoizpen, hemen euskal ekoizleek euskaraz sortutako filmak, horietatik bakarra fikziozkoa, irati, eta beste 3 dokumentalak, eta bestalde aurrentzat euskarara bikoizturiko 10 film egon dira. Totalean 14, gero egia da beste 3 film egon direla eleanitzak, euskararen presentzia ere badutenak, 20.000 especies de abejas, El sueño de la sultana eta Gelitasuna ekaitzean, horietan, ez da guztietan bereina, baina 120 inguru euskaraz da film horietan, baina osoki euskaraz 4 filme bakarrik estreinatu dira, eta euskarara bikoiztuta aurrentzako 10 marrazki bizidunetako filme. Eta gainontzeko Euskal Herrian egoera hain larria da, edo nola dago kontua? Nola barkatu? Gainontzeko herrietan edo hiriburuetatik kanpo esan nahi duzu? Bai. Bai, badaude azkenean herri antzokietan, herrietako kulturetxetan eta badaude kontzientzia duten udal eta udal langile gehiago, eta orduan saiatzen dira batez ere udalerri euskaldunetan euskaraz gehiago programatzen, ez? Eta hor esate baterako aurten egonda 3 hilabetez UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak Tinko Euskara Elkartearekin garatu duen proiektu bat, Zin UEMA izenekoa, eta horretan saiatu dira 3 hilabetez, astero, hainbat udalerri euskaldunetan, Igorre, Azpeitia eta orain ez gogoratzen ze beste bitan, larun batero, euskerazko eskaintza egon zedin saiatu dira, ariketa hori egin dute, eta 3 hilabetez mantendu dute hori asteroko euskerazko eskaintza bat udalerri euskaldun horietan. Orduan, horietan kopuruak ezberdina dira, baino jende gehien mugitzen duten zinemaretoak hiriguneetako zinema komertzialak dira, eta horietan euskararen presentzia, esan bezala, 574 filmetik 14 izan dira, eta portzentaietan 2,5 baino gutxiago. Esan duzu, irati filmaz aparte beste ekoizpen batzuk daudela, hauek zer dira dokumentalak edo? Hori da, 3 dokumental egon dira, Iratxe Fresnedaren Tetuan, Fermin Muguruzaren Bidasoa 2018-2023, eta 3. Oraintxe ez dut gogoan, barkatu, baina 3 dokumental egon dira, zinemetan aurten estreinatu direnak, euskeraz, eta hori ez gain, esan bezala irati fikziozko filma. Eta gero esan duzu, badaudela alde batetik euskerazko jatorrizko filmak, beste alde batetik bikoiztuak, eta elebidun filma edo badaude edo? Bai, filme eleanitz batzuk estreinatu dira aurten, leheno aipatu ditudanak 3 izan dira, 20.000 especies de abejas, elkarrizketen 20 inguru euskeraz duena, gehien bat gazteleraz da, zati txiki batzuk frantsesez,
eta 120 inguru euskeraz. Horrez gain, El sueño de la sultana, honek ere, hainbat hizkuntza erabiltzen ditu, gehien bat gaztelera, inglesa, hindua baita ere, baina, narratzaileak euskeraz egiten du bere zatia, orduan honetan ere, euskerak badu bere presentzia, baina baita ere hori 120 ingurukoa, 125, eta gero gelditasuna ekaitzean filma ere estreinatu zen urte hasieran, eta honetan ere, honetan gutxiago, 105 edo 110 da euskeraz, eta gainontzekoa gazteleraz, eta zati txiki batzuk frantsesez. Eta zergatik uste duzu egoera hau gertatzen dela, hain film gutxi daudela euskeraz? Alde batetik, zinema ekoizpeneko diru laguntzak txikiak dira, berez, bere orokortasunean, eta EAN eta Nafarroan, EAN 2,5 milioi inguru euro bideratzen dira ikus-entzunezkoen ekoizpeneko diru laguntzetara, eta Nafarroan 800.000 euro inguru, eta gainera azken urteetan kopuru horiek ez dira igo. Hau da, geroz eta ikus-entzunezko gehiago egiten dira munduan, geroz eta bide gehiago, baliabide, plataforma, tresna gehiago daude ikus-entzunezkoak kontsumitzeko, geroz eta ordu gehiago pasatzen ditugu ikus-entzunezkoak kontsumitzen, baino, erakunden aldetik ez da egon ikus-entzunezko produkzioa handitzeko estrategiarik. Eta horrez gain, existitzen diren diru laguntza horietan, ez dago euskerazko ekoizpenari gordetako dirurik. Eta horren ondorioz, azkeneko 4 urtetan, ekoizpenera bideratutako diru hori, berez ja gutxi dena, gehien bat gaztelerazko ekoizpenetara bideratu da. 175 edo 180 gaztelerazko edukiak egitera bideratu izan da. Orduan, lehenengo arrazoia hori litzateke ez, euskerazko ekoizpena ez dela behar bezala babesten. Egia da, aurten, azkenean pantailak euskerazek aldatu gidoia euskeraren alde kanpainak eta baita Ibaia Euskal Ekoizleen elkarteak salatu izan du egoera, salatu izan dugu eta eskatu dugu euskerazko ekoizpenerako diru laguntzak handitu behar zirela, egoera berrira egokitzeko. Eta aurten Eusko Jaurlaritzak gutxienez, hirukoiztu egingo ditu zinemarako ekoizpenerako diru laguntzak, eta diru laguntza horien zati bat, hau da, jadanik ez dira 2,5 milioi izango, baizik eta 7,5 milioi edo 8 milioi, eta gainea diru horren erdia derrigorrez euskerazko proiektuak sustatzeko erabili beharko da. Hau da, aurrera pausoa handia egongo da, gutxi gora bera, 3,5 milioi euro edo 4 milioi euro euskerazko zinema sortzera eta euskerazko telesaiak sortzera bideratu beharko da. Hau da, iaz zegoen dirua, iaz guztirako euskerazko eta gaztelerazkoetarako zegoen diru guztia baino gehiago, egongo da aurten soilik euskarazkoentzat. Orduan hau egia esan aurrera pausoa handi bada. Baina ez da nahikoa. Euskal zinemagile guztiak filmak euskeraz egiten eta euskal aktore guztiak filmak euskeraz egiten jarrita ere, gure herria txikia da, eta orduan zer lortuko genuke, mundu guztia filmak euskeraz egiten jarrita ere, 20 filme edo gehienez 30 egin ahalko genituzke urte beten. Eta hori ez da nahikoa gaur egun ikus-entzunezkoak kontsumitzeko dauden ohiturak asetzeko. Esan deguna, ia 600 filme estreinatzen dira zinemetan, hau da, horietatik 20 edo 30 euskeraz izatea ederra litzateke, gaur egun 4 direlako euskerazko ekoizpenak, edo 4 edo urte batzuetan gutxiago, ederra litzateke, baino ez da nahikoa. Horregaitik, zer gehiago egin daiteke? Nazioarteko zinema euskaratu. Horregaitik, gure beste aldarrikapenetako bat, da euskerazko bikoizketara bideratutako diru laguntzak sortu eta handitu behar direla, ez? Gaur egun Eusko Jaurlaritzak soilik urtean 10 filme bikoizten ditu aurrentzako, zinema euskeraz programaren bitartez, eta gainera, programa horretan bikoiztea lortzen dituzten filmak, oso filme xumeak izaten dira, ez? Ez dira inoiz izaten Pixar, Marvel, Disney, horrelako, iaz ikusienak izan ziren adibidez, Super Mario Bros. Edo horrelako filmak ez dira inoiz izaten. Beti izaten dira, filme txiki independienteak, lortzen direnak, euskarara bikoiztea.
Orduan guk usten dugu alde batetik, zinema euskeraz bezalako programari bideratzen zaizkion baliabideak biderkatu egin beharko liratekela, gutxienez, gaur egun urtean 10 film bikoizten badira, gutxienez laukoitza izan beharko lirateke, ez? Urtean 40 film, gutxi gora bera bermatzeko astero filme bat estrenatzen dela euskeraz Hego Euskal Herriko zinema komertzialetan, eta horrez gain, helduentzako filmak ere bikoiztu eta azpidatzi behar direla, ez? Azpidatziarena tresna erresa da, azken finean jatorrizko bertsioa eskaintzen dute geroz eta zinema gehiagotan, egia da minoritarioa dela, hori ez, gehienek bikoiztuta ikustea nahiago, ikusle gehienek bikoiztuta ikustea nahiago dute, eta beraz, gazteleraz bikoiztuta ikusten dute zinema normalean herritarrek, baina badaude, hiriburu bakoitzean zinema bat gutxienez, jatorrizko bertsioa eskaintzen duela. Eta jatorrizko bertsio hori gazteleraz azpidatzita eskaini beharrean, oso bideragarria litzateke, euskeraz eta gazteleraz azpidatzita eskaintzea, zinemaldia aurten egiten hasi den bezala. Eta Netflix, HBO eta plataforma hauetan nola dago euskararen presentzia? Beno, azkeneko 2 urtetan aldaketa handia egon da, euskalgintzatik, herri ekimenetatik eta egindako lanari esker lortu genuen bete behar txiki batzuk ezartzea streaming plataforma handiei, eta horri esker Netflixen eta Prime Videon esate baterako, gaur egun 100 film ikusi daitezke, film eta telesail, ikusi daitezke euskeraz, bai Netflixen, bai Prime Videon. Bueno, gehien bat azpidatzita, baina uste dut Prime Videon 40 film inguru daudela euskerara bikoiztuta ikus daitezkenak, eta Netflixen 27 uste direla euskerara bikoiztuta ikus daitezkenak, baina gero beste 100 euskeraz azpidatzita ikus daitezkenak jatorrizko bertsioan, bai Netflixen, bai Prime Videon. Gainontzeko plataformek oraindikan ez dute legea betetzen, Disney Plusen 0 filme eta telesail ikus daitezke euskeraz, HBO-n 4 bakarrik, baino lanean ari gera erakundeekin eta plataformekin egoera hau aldatzea lortzeko eta gainontzeko plataformetan ere euskerazko edukiak handitzeko. Pasaden urtean ere euskerazko jatorrizko telesail bat aurkeztu zen Netflixen, Itxaso izena duena, ezta? Bai, primeran euskerazko plataforman estreinatu zen lehenik, jakingo dezuen bezala, iazko irailean jadanik sortu zen pantaiak euskerazetik hasieratik aldarrikatzen genuen zerbait, dela euskerazko streaming plataforma bat, ez? Eta erakundek azkenean gaiari heldu zioten, eta iazko irailean euskerazko streaming plataforma bat sortu zen, primeran izenekoa, eta doainik dena, mundu guztiak bere Smart TV-an edo mugikorrean edo tabletean instalatu dezakena, eta bertan estrenatu zen, bertan bai euskerazko eduki asko ari dira sortzen plataforma elikatzeko, eta baita ere nazioarteko eduki asko ari dira bikoizten eta azpidazten plataforma horretarako, eta hori oso pozgarria da. Tartean, ekoizpen propioak ere egiten ari dira, Itxaso telesaila da horietako adibide bat, eta telesail hori gero Netflixek ere erosi zuen, eta Netflixen ere oso ikusle datu onak izaten ari da. Horrek erakusten du, euskera sortzen denak kontsumitzen dugula euskaldunok, baina euskaldunak ez garenok ere euskerazko zinema eta telesailak kalitatezkoak direnean kontsumitzen dituztela. Lehen, esan duzu, honen inguruko ardura erakunde publikoak dutela edo, eta nola bermatu dezakete hau eskubidea honen betetzea edo? Lehenik hori ez, oraintxe ondo aipatu dezun bezala, hizkuntza eskubideak, giza eskubideak dira, nazio batuen erakundeak esaten du hori, eta beraz erakundei dagokie giza eskubideak eta hizkuntza eskubideak betetzen direla ziurtatzea. Euskeraren normalkuntza legeak 1982koak, Europako hizkuntza gutxituen kartak, edota Nafarroako euskeraren foru legeak ere, zonifikazioa ezartzen duen horrek, eremu euskaldunetan
euskerazko ikusentzunezkoak sustatuko dituela, gobernuak sustatuko dituela, esaten du herritarren eskubide horiek betetzeari begira, ez? Eta hori, EAEn eta Europako kartan ere gauza bera, esaten da, erakundeen ardura dela hizkuntza gutxituetako edukiak eskaintzea hizkuntza horretan bizi diren herritarrei horretarako eskubidea dutelako. Eta are gehiago, EAEko normalkuntza legeak esaten du, pausoak emango dituztela erakundeek ikusentzunezkoetan eta zineman bi hizkuntza ofizialen arteko berdintasuna lortu arte. Hori 1982an esaten zuen legeak eta 52 urte beranduago euskerazko eskaintza zinemetan 2% ingurukoa da, ez? Orduan, 50%tik oso urruti dago. Beraz, ez dira haien legea betetzen ari eta beraz, beraien ardura da neurriak hartzea hori konpontzeko. Euskerazko zinema gehiago sor dadin dirulaguntza handiagoak emanez, euskerazko bikoizketarako dirulaguntza lerroak sortuz eta gauza gehiago euskerara bikoiztuz eta jatorrizko bertsioak euskeraz azpidatzita eskainiz bide asko dituzte hor egiteko, baina gure eskubidea da hori, ikusentzunezkoak euskeraz ikusi ahal izatea. Eta araututa egonda, zergatik uste duzu ez dela hau betetzen? Beno, ez daukagu katalanek duten moduan zinemaren lege bat. Ez daukagu ikusentzunezkoen sektorea bere osotasunean arautzen duen legerik edo araudi propiorik, eta beraz, inon ez dago jarrita zinema aretoek edo banatzaileek ze bete behar dituzten hizkuntza ofizialen inguruan. Horregatik, guretzako oso interesgarria izango litzateke, Katalunian 2010an egin zuten bezala, ikusentzunezkoen sektorea bere orokortasunean arautuko duen lege bat onartzea eta lege horretan Katalunian esate baterako legearen sarreran aipatzen du legearen helburu nagusia katalanaren normalizazioa lortzea dela. Orduan gauza bera, ez? Hemen ere zinemaren lege bat onartuko balitz, sektore osoa arautzeko, baina baita ere euskararen normalkuntzarako estrategikoa denez, helburu hori betetzeko, ez? Eta bertan ezarriz kuota batzuk, gutxienez emanaldien erdia euskeraz eskaini behar direla, zinemetan, eta bar. Eta atera nahi den euskaraz den dekretu berri honekin, zinemaren munduan aldaketarik sumatuko dugula, uste duzu? Ez dauka zer ikusirik, ez? Azken finean euskararen dekretu honetan sektore publikoko hizkuntza ofizialen betebeharrak ezarriko dira eta sektore publikoko langile izateko, hizkuntza eskakizunak, nola egiaztatu ahal izango diren, eta bar, ez? Hor, gauza positibo batzuk egon daitezke, baina orokorrean, Euskalgintzaren kontseiluak egiten duen irakurketarekin bat gatoz pantaiak euskerazetik, eta iruditzen zaigu, galdutako aukera bat dela, dekretu hau, euskerak benetan behar duen normalizaziorako bidean, dekretu honek hainbat arlotan atzera pauso bat ematen duelako. Zinemak euskaraz interneten sinadura bilketa bat jarri du martxan, ezta? Eta herritarrei bertan parte hartzeko gonbidapena egin duzue. Nola sinatu daiteke hau, noiz arte egongo da? Sinaura kanpaina hori zabalik dago, change.orgen, eta uste dut Abaz plataforman ere dagoela. Googleen zinemak euskeraz jarriz gero agertuko zaio edo zein herritarri hortxe sinaura kanpaina. 5.000 sinauratik gora bildu dira, duela urte eta piko jarri zen martxan sinaura kanpaina hau. Eta ez dago hau isteko asmorik erakundeek pausoak eman arte, ez? Guk jarraituko dugu sinaurak biltzen, geroz eta indar gehiago egin ahal izateko. Eta hortxe, jarriz gero Googleen zinemak euskeraz change.org edo agertuko zaie non sinatu.
Eta edonork sinatu dezake? Bai, hori da, edozein herritarrek sinatzeko modukoa da bai. Bueno, eta ja bukatzeko, ez dakit zeo zer gehiago komentatu nahi duzun, zerbait gehitu, ez dakit. Bueno, lanean jarraituko dugula, espero dugu aurten notizionak izatea batez ere plataformetan, streaming plataformetan aurrera pausoak egotea, horretarako lanean ari gera, Eusko Jaurlaritzari bideo orri zehatz bat proposatu genion, oraindik ez dugu erantzun zehatzik jaso, gaude harremanetan streaming plataformekin, eta, bueno, espero dugu aurtengo urte honetan, udazkenerako, ikusentzunezko gehiago ikusi ahal izatea euskeraz streaming plataformetan. Zinemari dagokionez, horrekin ere lanean jarraituko dugu, EAEko legebiltzarreko hauteskundei begira, hainbat proposamen luzatzen ari gera alderdi politiko guztiei hurrengo legegintzaldian konpromezuak hartu ditzaten zinemetan euskerak eta euskaldunok bizi dugun diskriminazioa amaitzeko, eta horretan ere ari gara, alderdi ezberdinekin bilerak egiten, eta, ea egiten dugun lan honek bere fruituak ematen dituen datozen hilabetetan. Zuri eskerrak ematea gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, ea egoera hobetzen den. Eskerrik asko eta ea ala den. Ondo segi. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, arratsaldeko lehen orduetan fronte hotz bat iritsiko da. Ordura arte, hego-mendebaldeko haize zakarra izango da protagonista, eta giroa epela izango da, batez ere kantauri isurialdean. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira, baina ateri egongo da. Alabaina, arratsaldeko lehen orduetan frontearekin haizeak ipar-mendebaldera egingo du, kostaldean oso gogor, hodeigune trinkoak iritsiko dira eta euritara joko du. Frontea zakar pasako da eta gaualderako atertuz joango da. Bestalde, tenperaturak behera egingo du arratsaldean, eta eguneko minimoak gauean neurtuko dira. Elurkota 1000 metro inguruan kokatuko da. Ostiralean, tenperaturak nabarmen egingo du behera, eta zaparradak botako ditu. Zaparradak ugariagoak eta mardulagoak izango dira kantauri isurialdean, eta egunaren bigarren partean. Eta litekeena da, leku batzuetan ekaitzak jotzea eta txingorra botatzea. Goizean, zaparradak tartekatuagoak izango dira ipar partean. Eta Araban eta Nafarroan, erdi eta hegoaldean, oro har ateri egongo da. Temperatura maksimoak 10 gradutik behera kokatuko dira, eta elurkota 800 metro inguruan egon liteke. Mendebaldeko haizea bizi ibiliko da, batez ere kostaldean, eta horrek giroa are gehiago mikaztuko du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, berdin zer moduz? Ongi, zu zer moduz? Ongi, bai. Bueno, gaur Gamazada eta Foruen monumentoaren inguruan hitz egingo diguzu, ez da? Bai, gure ohitura den bezala, Iruñeko kontu zaharrak eta tokiak eta historiak, ez? Orduan, nire asmoa zen gaur Foruen monumentuari buruz hitz egitea. Baina, Foruen monumentua sortu zen gauza baten ondorioz, ez? Eta izan zen Gamazada. Orduan, hasteko pixka bat eta testu inguratzeko pixka bat kontua, igual Gamazadari buruz eta aurreko historiaren lehendabiziko puntuak aztertuko ditugu pixka bat gaur, eta monumentoa bera igual hurrengo batean egingo dugu. Primeran. Orduan, kontua da, hau guzia, Foruen monumentoaren kontua eta da, hasi zela aspalditik. Nafarroa konkistatu zutenetik, han erresuma, Nafarroako erresuma galdu zen, ez?
konkistatu ondoren. Baina nolabaiteko estatus berezia bazuen oraindik, ez? Eta hala, ibili zen, 16., 17., 18. mendean. Baina 19. mendean gauzak hasi ziren pixka bat aldatzen. Eta mendearen erdian hor adostu zen zera lege bat, pakzionada izeneko legea, ez? Eta orduan, momentu horretan, estatus hori galdu zen. Mantendu ziren hainbat gauza, hainbat kudeaketa mantendu zen hemen, Nafarroan, bereziki. Haien artean zera kudeaketa fiskala, diruaren kontuak, bilketak eta erabilpenak eta historiak, eta, hala jarraitu zen, mende bukaera arte. Kontua da, mende bukaeran, ondasun ministro bat izendatu zuten Espainian, Espainiako gobernuak, eta Gamazo izeneko bat, ez? Eta orduan arek, egin zuen lehendabizikoa, normalen egiten den bezala, gobernaldi guztietan bezala, aurrekontuak prestatu, aurkezteko eta onartzeko, korteetan onartzeko, ez? Eta aurrekontu horietan, artikulu batean parekatu zituen provintzia guztiak Nafarroarekin. Zergak eta gainerako guztiak, inguruko guztiak, parekatuta utzi zituen gainerako provintziekin. Hori, zen argi eta garbi kontraforu bat. Eta protesta sortu zen, protesta ikaragarria, ezen bakarrik Nafarroako gobernuaren partetikan, baizik eta herriaren partetikan ere bai. Eta izan ziren, olako ekintza asko eta oso nabariak izan ziren. Gainera, horretaz gain, 19. mendean gertatu ziren karlistadak. Karlistadak, gerra zibil antzekoak ziren. Eta orduan... Eta hau izan zen ondoren, Bai, bata bestearen ondoren. Eta justo mende bukaeran, hiru karlistada pairatu ondoren, orduan Nafarroa zegoen oso makal. Diruz oso makal. Gainera, zerga gehiago, jarri nahi izan zioten, eta orduan, ezinezkoa zen. Eta protesta ugariak eta oso gogorrak, ez? Alde batetikan, manifestaldi handi bat egin zen gobernu zibilaren aurrean. Gobernu zibila garai hartan zegoen Sarasate pasealekuan, azkeneko etxean. Justo orain, parlamentua dauen tokian, aurrean, aurretik begira eskuinaldean, Kasalzu garai zaten zen, eta han zegoen, ez? Orduan, manifestaldi ikaragarri bat, 20.000 persona edo inguru bildu ziren, eta han bukatu zuten, protesta egiteko gobernadore zibilaren aurrean. Gero, hemengo gobernuak ere bai, hasi zen sinadura bilketa batekin. Liburu batean jaso ziren sinadura horiek, eta izan ziren 125.000 sinadura. Pentsatu behar dugu, garai hartan, Nafarroan 300.000 biztanle zeudela. Kendu umeak, kendu emakume gehiena, gainera, emakume gehiago guztiak, orduan jende guztiak sinatu zuen, esan daiteke, ez? Eta orduan liburu hori eraman zuten Madrilera, baina eraman zuten eskuz. Gobernu osoa joan zen Madrilera trenez liburu hori eramateko. Eta tren hori, Iruñetik mugaraino, Erriberako mugaraino, toki guztietan, herri guztietan jendea ateratzen zen, txaloka eta hola, animoa ematen eta hola, ez? Eta eman entregatu egin zuten, ez? Liburu hori kontua da ez zuen ezertarako balio. Gero ikusiko dugu pixka bat, ez? Beste alde batetikan, beste hainbat ekintza herritarrok sortuta,
egin ziren, adibidez, Monteagudon paleoteado dantza bat egin zen, bertso batzuekin, oso bertso famatuak, oraindikan zera mantentzen direnak, eta da horri buruz. Gamazo, Germán Gamazoren kontra, ministroaren kontra, eta Nafarroaren alde, Nafarro foruen alde. Gero, herri askotan, herriko plazari eman zioten zera izena foruen plaza. Horregatik, herri askotan badago foruen plaza bat. Iruñekoa bezala. Nola? Iruñekoa bezala. Bai, baina Iruñekoa da askoz ere beranduago, mende honetan. Baina han, aldatu, izena baldin bazuen plaza, herriko plaza, aldatu egin zuten, eta foruen plaza. Eta badago beste gauza bitxi bat, hemen nafartarrok izan gara askotan nahiko Quijote esaten den bezala, ez? Eta horren, altxamendu militar bat gertatu zen. Oso gutxi ezagutzen da oso gutxitan, baina altxamendu militarra. Eta izan zen, sargento bat, behira ze historia, sargento bat Garezen, altxatu zen, Garezen bertan ez, Garezetik Arnotegi aldera, badago mendi xerra txiki bat, eta han Arnotegi hori da ermita bat, ez? Horren ondoko muino batean bazegoen eta badago oraindikan holako gotorleku bat. Karlistek osatua gainera. Eta han geratu zen, guardia bat, ez? Sargento bat eta 2 soldao edo 3 soldao, besterik gabe, ez? Kontua da horiek altxatu ziren. López Zabalegi, sargentuak, altxatu zen Espainiaren kontra, Espainiako gobernuaren kontra. 2 soldaduekin eta 4 zibilekin, osea, 7 persona, 7 lagun, eta borrokatzeko prest ziren. Total, zen inora heldu hori, eta azkenean López Zabalegi eta baten bat hil zuten, baina besteak ospa egin zuten erbestera, ez? Eta urteak pasatu zuen López Zabalegi honek, pasatu zuen erbestean, itzultzeko nahirik ez gainera. Osea, bera, pensatu zen, azkenean errege karlista jarri arte, ez naiz bueltatuko Espainiara. Azkenean bueltatu zen, baina ja zarra zena, zelarik. Eta orduan, azkenean zer gertatu zen, lege hori joan zen Korteetara. Korteetan, bakarrik kontrako botuak izan ziren bakarrik Nafarrokoak, 6 bat. Dozena erdi bat boto, kontra. Gainerako guztiak alde. Ordan legea aurrera atera zen. Baina, momentu hartan gertatu zen ere bai, batzutan esaten da, hau nahiko eztabaidagarria omen da, hori historialariek kontatzen dute hobe eta, baina pensatzen dago, Gamazada hain ikaragarria izan zen, haiek atzera bota zuten, gobernukoek atzera bota zuten, ez. Legea aurrera zijoan. Kontua da, momentu horretan, 19. mende bukaeran zen. Kubako gerra piztu zela. Eta orduan, esfortzu eta dirua eta problema guztiak ziren han, eta ez Nafarroan. Orduan, esan zuten, Nafarroa utziko dugu pakean, gu bazen konpontzera Kubako kontua, eta horregatik atzera bota zuten, bertan bera geratu zen, eta ministroa hori kendu zuten. Ministroa, kanpora jozen. Baina momentu batean, izan zen momentu bat oso larri, eta ere ez da oso ezaguna, oso larri, ze Kristina erregenteak, halako momentu batean pensatu zuen, Nafarroan egingo dugu interbentzio militarra. Osa, armada bidaliko dugu Nafarrora, hori guztiak entzeko, ez? Deusestatzeko, Gamazada eta hori guztia deusestatzeko. Eta eskatu zion baimena, armadako buruari general bati, ez? Eta esan zion,
ze aukera dugu hau egiteko, baldin bagoaz, irabaziko dugula, segura ez. Baina, zen nolako kontra egin dezaketen edo ezin zezaketen Nafarrokoek, eta generalak nahiko argia zen, eta nahiko ongi ezaguna, tokia eta ingurua, eta ikusi zuen, bazekien berak, bazuen berriak, ze, klar, kontua atzera botata, gamazoia kanpora eta legea bertan bera utzita, Nafarrok ez ginen, ez ziren, gara hartako Nafarrok, ez ziren makaldu, baizik eta pixka bat arrotu egin ziren. Orduan, pakzionada legearen aurreko egoerara bueltatzea hasi ziren eskatzen. Osea, Nafarroa berriz erresuma izatea, eta ez probintzia. Eta hori ja, puntuz. Baina horrekin batera lortu zen hemen, bai Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, alde hartzea. Osea, haiek ere dira territorio foralak, toki foralak. Batu ziren. Hori da. Eta orduan batuta ziren, eta orduan sortu zen olako mugimendu bat, laurak bat izenekoa, nahiko potentea. Generalak esan zion erreginari, erregeordeari ez, Kristinari, esan zion kontuz, ze bakarrik ez da izango Nafarroen kontra, izango da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa ere kontra izango ditugu. Eta hori ja, serioagoa da ez. Eta orduan, ergenteak pentsatu zen, ez dugu ezer egingo. Eta horregatik, kontua ja, bertan bera utzi zen. Baina hemen ez, ja pentsatu zen, irabazi dugu hau, guazen aurrera. Osea, hemendik aurrera berriz gerta ez dadin, zerbait egin behar dugu. Eta pentsatu zen, monumentu bat egingo dugu, baina monumentu bat gainera, ez gobernuak, Nafarroko gobernuak eginda edo, ez, herriak berak eginda. Eta orduan, iniziatiba hori aurrera joan zen, hitzez hitz komentatzeko, pixka bat testuingurua ulertzeko, giroa ulertzeko, zergatik monumentu bat izateko, el altar donde nuestros hijos aprendan a adorar las sagradas libertades de nuestras veneradas instituciones. Hori da, giroa zen, bero, oso bero. Eta orduan, nahia zen, herriak berak sortzea, eraikitzea, monumentu hori, olako diru bilketa, egin zen, Nafarro guztiek ordaintzeko. Eta orduan, diru ematekoa, minimoa, gutxienekoa zen 25 zentimo, edo nor parte hartu alizateko. Eta gehienekoa 25 peseta, oso gutxi. Alik eta jende gehienak parte hartzeko. Baina, salbuespen bat, elkarte eta bankuetxe eta antzekoek muga horretatik gora eman zezaketen. Orduan... Eta hori antolatu zen Iruñan edo... Iruñan, Nafarroan. Iruña batez ere, ez? Ze monumentua Iruñan izango zen, ez? Orduan, aurrera. Ideia lehiaketa bat, konkurso de ideas, deitu zen, eta Martínez de Ubago, Iruñeko arkitektoak irabazi zuen. Martínez de Ubago, gero urrengo hitzaldian ikusiko dugu, zehatzago, baziren bi anaia. Bata zen arkitektoa eta bestea zen eskultorea. Batez ere arkitektorea bai, baina eskultorea batez ere. Torran, bien artean, ez? Monumentua da, monumentua bera, baina gero irudi batzuk badaudean, ez? Orduan, proiektu horrek irabazi zuen. Orduan, hasiera, ideia zen jartzea, toki nabarmenetan, Iruñeko toki nabarmenetan, eta pensatu zen, Gazteluko plazan, erdian, sekulako monumentua, jartzea. Garai hartan, Konstituzioko plaza zen. Baina, azkenean, ezen horrela egin, baizik eta orain dagoen tokian.
Sarasate pasalekuan, Muturrean, diputazioaren aurrean, pues han erabaki zuten jartzea, ez? Momentu hartan, toki horretan bertan, bazegoen iturri bat. Iturri oso polita, dotorea, Parisen eginda, eta handik ekarria, eta kendu zuten iturri hori. Iturri hori eraman zuten gero, oraindik badago. Eta badago Takoneran. Takonera parkean, badago iturri surtidor, antzeko bat, polita, pues ura da lehen, diputazio aurrean zegoena. Lehenago iturri hori egon zen. Eta da handia. Bai, handia. Handiena, Takonerako handiena, hori da, surtidor bat. Pues hori izan zen, orain foruen monumentua dagoen tokian, lehentxeago izan zen diputazioko lorategian, bertan, erdian, baina lehenengo asmoa izan zen, hori da pixka bat, bitxikeriak ez, jartzeko zen azokan, azoka zaharrean, merkatu zaharrean, bazegoen patio bat, oraindik ikusten da egitura, patio bat erdian, eta han jartzeko, baina iturria handiegia zen. Handiegia zen han jartzeko eta azkenan ez zuten jarri. Eta jarri zuten beste horretan, ez? Orduan, iturri hori kendu zuten, eraman zuten, orain Takoneran, eta han eraikitzea erabaki zen. Kontua da, klaro, urteak pasatak ari gara ja 20. mendearen hasieran, ez? Pues joan ziren animoak, joan ziren makaltzen pixka bat, eta orduan suskripzioa ezen bete, ezen erabat bete, oza, aurreikusitako diru guztia ezen bildu, eta orduan, bueno, pues, eta zer egin. Zenbat behar zen? Azkenean izan zen 200.000 peseta. Oza, garai hartan, diru pila bat. Lehenago gutxiago, lehenago pixka gutxiago, aurrekontuan, baina ezen bete ez da hori ere, ez? Orduan, pues, zer egin? Eta orduan gobernuak, Nafarroako gobernuak esan zuen, bueno, guk gure gain hartuko dugu, guk eraikiko dugu, eta guk dirua jarriko dugu. Eta horregatik joan zen aurrera. Orduan, hasi zen ja eraikitzen, obrak eta hasi ziren, eta 1903an bukatutzat eman zen. Ezen bukatuta, falta ziren oraindikan 5 plaka, orain badaude 5 plaka inguruan, oinarria da pentagonala, orain alde bakoitzean badago plaka bana, ez? Erderaz daude 3, eta 2 euskeraz, bata euskera normalean, baina beste da euskera, baina ikur iberiarrez idatzita. Mezua da berdina, bietan, ez? Baina lehenengo idazteko modua zen, ez letra arabigoak, baizik eta ez era hori iberiarrak, orain Irulegiko eskuarekin gertatu den bezala, letrak dira iberiarrak, orduan pentsatu zen, bueno, pues egingo dugu bat lehengo izkera moduan, ez? Kontua da, enkargoa eman ziotela, hau beste bitxikeri bada, ez? Eman ziotela fraide bati, dirudienez, nahiko aditua, nahiko jantzia, gai horretan, baina egin omen zuen gaizki. Orduan, handago, iberiar letraz egina, baina zomen da oso zuzena. Baina, bueno, handago. Orduan, hori, bere gain hartu zuen gobernuak, eta garestitu egin zen. Garestitu egin zen aurre kontua, batez ere irudiengatik. Baziren 5 irudi, bat goikoa, eta 6 oinarrian, eta bakarrik goikoa, guztiok ezagutzen duguna, lehen ikusten dena, horrek kostatu zen 27.000 peseta, horrek bakarrik. Orduan, kontua da garestitu egin zela, eraikuntza komplikatu egin zen ere bai, Sarasate pasalekua, lehen zen lubanarroa, fosoa, arresien lubanarroa. Arresia zen, San Nikolas, hiriko arresia, auzoko arresia, ez?
harresia eskuineko etxen lerroa jarraitzen zuen gutxi gora bera. Eta aurrean, bazegoen fosoa, Lugan arroa. Ordan, harresi horiek bota zirenean, eta gainerako guztia urbanizatu zenean, ordan bete egin zen, fosoa. Baina, betetzeko erabili zen ondarrak, eraikuntzako ondarrak, harresien ondarrak, eta ordan lurrazpikoa da nahiko makala, ez da sendoa. Ordan, zimentatzeko, eusteko, olako monumentok, pentsa ezagun, 23 metro, luze duela. Ordan, eta 3 metro eta oso argala gainera, eusteko behar zen lur sendoa, eta ez zen, ordan, garestitu zen, hori sendotu egin behar zen. Eta noiz bukatu zen, ja? No? Noiz bukatu zen? Bukatutzat eman zuten 1903an, eta han agertzen da, monumentoa bertan, agertzen da olako zera idazki bat. Baina esan duzu, falta zirela... Plakak. Orduan, bukatutzat eman zuten, nahiz eta gero, ja, osatu gero, ez? Eta orduan, jendea, behin ikusita, gehiena behintzat, ez era itxuratuta zegoela, hau inauguratu behar da, solemnitate handiarekin, osoarekin, eta, orduan, bilatu behar dugu egun berezi bat, inaugurazioa egiteko, bilatu behar dugu, pentsatu zen ere bai, urtero izendatzea egun bat foruen eguna, bezala, ez? Eta orduan, gogoratzeko eta hola. Kontua da, bata zela, bestea zela, kontua atzera joan zela, eta oraindik inauguratuko gabe dago. Gaur egun ez da inauguratu. Orduan, ez dakit inauguratuko zuten edo ez, baina hor dago kontua, ez? Badago jendea, ni barnere bai, nahiko genukeena, ez? Hori, inaugurazio bat behintzat egitea eta jazta betiko, ez? Kontua da, lehendabiziko pentsatu zen, hori, Gazteluko plazan jartzea, gero azkenean jarri zen han, ez? Behin eraikita, urrengo urteetan nahiko utzi zen, ez zen mantendu ongi. Horren, eskulturak hasi ziren ondatzen, beltzez, kutsatzen, eta nahiko makal zegoen, patial. Eta jendea hasi zen protestaka eta hola, eta azkenean egin zen, holako zaharberritu sakon bat, baina izan zen gure garaian, 21. mendean ja, sakona, orain bai, orain oso dotzere dago eta oso ongi dago. Baina, bilitzen ere bai, bere gora berak. Eta, igual bukatzeko, Gazteluko plaza moldatu zen 20. mendearen lehendabiziko markadan edo, inguru horretan. Osea, 1903, baino ondoren. Orduan, Gazteluko plazan bazegoen iturri bat. Eta irudi bat, la benefizientzia, izenekoa, gure artean, la Mariblanca. Orduan, asma zuten handik kentzea, iturri hori, zabaltzeko pixka bat, plaza eta argitzeko, ez? Eta iturria kendu zuten, eta eskultura, irudia, eraman zuten San Francisco plazara, eta handik, urte batzuk pasata, Takonerara. Orain, Takoneran dago Mariblanca. Takonera da biltegia. Nahi ez den guzia, han. Eta orduko alkateak, alkate ordeak, pentsatu zen, orain da momentua proposa, alda dezagun monumentua Sarasate paselekutik Gazteluko plazara, hor nabariagoa izateko, lurra hobeagoa da eusteko, eta, baina azkenean ez. Azkenean antzegoen oso ongi, eta orduan, Eta orain Sarasateko reformarekin zer gertatuko da? Hombre, hori uki ezina da. Beraz, hori mantendu behar dugu. Bai, garai batean ere, han ondoan, izan zen farola bat, farol handi bat,
esaten zen, el farol de los braseros, deitzen zen, inguruan hiru argi, gorri, zeukalako ez. Hori aldatu zuten gero zeran Binkulo plazara, eta gaur egun dagoena da ura, baina kopia bat. Azkenean galdu zen, baina orain dagoen kopia da horren antzekoa, berdin-berdina da. Eta orduan, orain moldaketa horrekin, hori ezin dute ukitu. Esan nahi dut, Espainiako bankuetxetik diputazio aldera, toki hori ezin da ukitu. Nik uste dut gainerako guztia bai, dagoen desnibela eta maila hori kendu, segurenik bai. Beti ere hori pensatu behar dute, arkitektoek eta gobernukoek pensatu behar dute. Barruan, azpian dagoena, dela eskombro, dena eskombro. Orduan, segun zer egin nahi izango duten bertan, aurkituko dute oso lur makala. Orduan, ez dakit zer egingo duten azkenean. Ikusiko dugu. Osoki. Hurrengoan honekin jarraituko dugu, ez da? Bai, ja, monumentua bera, deskribatuko dugu, eta pasadizoak, baziren pasadizo batzuk, bat oso interesgarria, eta da, goiko eskultura, nor izan zen eredua. Neska bat, iuineko neska bat, oso pomposa, oso polita, baina hori da beste kontu bat, eta ikusiko dugu zehatzago, bai. Bueno, mila esker gurekin berriro egoteagatik eta 2 aste barru egongo gara. Egongo gara berriz, eskerrik asko. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.